Primeran bebi, 73 kilometro zero, bertakoen sarea. Arratsaldeon. Polita dagota, herriko teknikaria izango zara? Bai, hori da. Udaleko ingurumen teknikaria. Urte askotarako. Telefonoz esan izun bezala, martxan jarri berri dugun kilometro zero ekimenaren berri ematera nator. Enaiz asko luzatuko, baina... Ondo da. Eta, zer dakartzu? Kilometro zero zigilua esan zenidan, ezta? Bai, gutxi gora bera kilometro zero bertakoen sarea ekimena zertan den azaldu nahi nizun. Eta interesa agertu duzunez, aldi berean nahi nuke zuen lan egiteko modua gertuxagotik ezagutu. Oso ondo, eskertzen da. Azkenean, elkarlanean guztiok irabazten dugu. Herria aberaztu. Arrazoi, elkarlana da giltza tokiko garapenak naita ezko dituen elementuak ibiltzeko. Hori da bertakoa, lurra, jasangarritasuna, baina ez hori bakarrik. Tokiko kontsumoa sustatzearekin, merkatarien eta ostalarien bideragarritasun ekonomikoa handitzen ere ari gara, herritarren lanpostuen sorrerarekin, eta horrek luzarorako aberastasuna bermatuko digu. Ezin da argiago azaldu. Kilometro zero ez da zigilu bat bakarrik, sare bat baizik, bertako herritarrak lehen sektorea, merkatariak eta instituzioak elkartuko dituena. Bailarako nekazaritza eta merkataritza modu jasangarrian suspertzeko estrategia izan nahi du ekimenak. Ondo da. Zigilu bat zela ulertu nizunez? Bai, hala esan izun. Izan ere kilometro zero bertakoen sarea ekimenak zigilu bat ere badu. Eta ekarri dizut saltokian bertan jar dezazun, eta hartara herritarrak erraz identifika dezan zer topatu dezakeen barruan. Bai, etiketa berde bat. Bai? Ederki. Eta niri zehazki ze zerbitzu eskain diezadake kilometro zero sareak. Sare horretan jadanik, herriko eta bailarako 9 ekoizle daude, barazkiak, arrautzak, esnea, olioak, marmeladak eskaintzen dituztenak, eta katalogoa handitzea da helburua. Izan ere, oraindik hastapenetan gaude. Ara, interesgarria benetan. Dakizun bezala, guk bertako produktua saldu nahi dugu, eta bezeroa horregatik hurbiltzen zaigu ona. Tokiko produktuen ekoizpena eta kontsumoa sustatzeko baliabideak jartzea eta sarea osatzea dugu helburu. Zure kasuan, sareko nekazari gehiagorekin harremana egiteko bidea egingo dugu. Errazago kudeatuko dugu produktuen hornikuntza, ez horren beste utxune izateko, eta lehengoari uko egin gabe jakina. Hori da, eskaintza ezin da eten. Gutxi, baina egunero erosten duena da gure bezeroa. Produktu freskoaren bila datorrena eta... Bai, eta hoiek zaindu egin behar dira sare azula ez dadin. Beharko, derrigorrez. Egun batean utziko ditugu esku utxik, baina behin esku utxik joan dena, arrisku ederra gehiago ez ikusteko. Ba, hemendik aurrera gu jarriko zaitugu bailarako basarritarren batekin harremanetan zerbait behar duzunero. Edo zeu ere jar zaitezke zuzenean harremanetan nahiekin. Nahi duzuneran? Ba, aukeran nahiago zuek eginda. Lehen kontaktua behintzat. Gero, behin martxa hartuta, deituko niekenik, baina hasieran... Jakina, lasai horregatik. Oso ondo. Ba, izugarri estimatzen dira halako bisitak. Beraz, etorri nahi duzunean. Berdin, zuk ere badakizu non nagoen. Ondo izan eta laster arte.